Horrelako kontuek, solastatu ziren garai haiek gogora ekarriz, politikaz hitz egin beharrean bizkarretik hartuta kantatzen genuen haiek, esan zuen. Loratuta zeuzkan begiak hark ere, eta oso ederra iruditu zitzaion anekdota kontatu zien. Gau batean, tabernan omen zeuden edanean eta sentimendu handiz kantuan gainerako bezeroek entzuten zieten bitartean, ongi kantatzen zutenei errespetu handiz entzuten baitzitzaien. Ondoko mahaian andre gizon bikotea omen zegoen, adinduak eta atzerritar itxurakoak, ardo botila baten aurrean entzuten haiek ere. Mokoroak harmonizatutako egunsentia bertsoak ari ziren kantatzen. Isilik dago tantai gainean, lehengo txori berritsu ba. Lumatsu bigun arro artean, gorderik bere burua. Eta herabe hasieran baina gero eta gogotsuago ondoren, bikote atzerritarraren ahotsak batzen zitzaizkiela konturatu ziren. Kantu bera hizkuntza desberdinetan kantatu zuten beraz, zirrara berdina lotuta, baina harrituta hain berea zen zerbait orobat izan zietelako atzerritar batzuena. Amaitu zutenean, gizon emakume zaharrek malkotan zeuzkaten begiak. Eta topa egin omen zuten bere aberri urrunagatik eta hain ongi hartzen zituen eta hain ardo ona zeukanagatik. Topa batzu-batzuk egin zituzten, baina ozta esan ahal izan zioten elkarri bikotea ingelesez mintzo zelako eta haiek eskolan latina eta frantsesa ematen baitziren, irlandarrak ote ziren uste izateko, baina ez baitzieten ulertu.